1717an, beraz, orain dela 57 urte, justu, ezagutu nun Elbira Zipitria. Eta Elbira Zipitriaren etxean ezagutu nun Xabiertxo. Xabiertxo lehenengoz ikuste dut ezagutu nahi bala Elbira Zipitrian ikastolan. Ara joan nintzen bere pedagogia eta bere ikastola ezagutzera, eta han ezagutu nuen lehenengoz. Lehenengo Martin Txilibitu erabiltzen genuen, hasieran irakurtzen ikasteko, eta Martin Txilibituren ondoren Xabiertxora pasatzen ginen. Gure haurtzaroko, gure ikastola garaiko liburu nagusia Xabiertxo zen. Oso lotuta dago ikastolako garaiarekin, haurtzaroarekin, Andereño Zipitriarekin eta munduarekin guztiarekin. Lehenbizi, liburuxka hartzen zuen, eta 70. orrialdean azaltzen da, udazkena, eta, bere irudia, bere gauzak erakusten zizkien, eta hasten zen, gauza xe-xeak, aurrak errez jasoko zituenak esaten. Eta adibidez, udazkena, ze gertatzen da udazkenean? Egunak mosten diguaz, eta gauak luzatzen. Ni Kolabide ikastolan ezagutu nun. Xabiertxo baino lehenago erabiltzen genuen kartila bat izkiak erakusteko. Oso kartila bitxia, noski. Garai hartan, silabikoa, izki, eta kartila hura bukatzen zutenean, ematen genien Xabiertxo liburua. Nik Xabiertxo ikastolan ezagutu nun. 6-7 urtekin, Donostin Buen Pastor plazan, Artzaionaren plazan, Karmel Esnalek zeukan ikastolara joten nintzen, nire nahi arrebekin, eta han, garai hartan oso liburu gutxi genitun, baina oinarrizkoena eta funtseskoena Xabiertxo zen. Hementxe izan zen, nik hemen egin ditun, lehenengo urteak egin ditun Bailen Eroskaleko pisu batean, etxebizitza batean, eta 6 urterekin honetorren nintzen, eta hemen egon nintzen 9 urtera arte. Hasieran Karmele Esnal Andereñoarekin, eta hor ezagutu nuen Xabiertxo. Xabiertxo erabiltzen genuen, hain zuzen ere, euskeraz ikasten hasteko. Ezagutu ikastola jarri ginunean, ikartean eskoletan datzen olakoik, eta ikastolan hasi ginenean, Donostinik egin nun hilabete Karmele Esnalekin. Buen Pastor plaza hartan atzeon lado gehiume zeuzken, eta harrekin egin nun hilabete. Nik Xabiertxo ezagutu nuen 11 urte nituela, 12 urte nituela, Satograrengo seminarioan apaiztegian, norbaitek eman zigun hau irakurtzeko. Ni baserrikoa naiz, eta baserrian han geneko agun liburua. Eta nik uste dut nerean nahi nesio irakurtzeko zaletasun handia zeukan, eta uste dut berak eramana izango zela. Liburuak eta gauzak erosi behar genitu denean, zerbait bereziagoa edo Tolosara joten ginean. Eta nik nire oroitzapenetan dago, ze galdetu eta liburutegi irikita donde esan diate itxita daola, baino Zerkauzi plazan edo Tinglado ere plazan, hor bazen liburutegi bat, eta Xabiertxorekin erreferentzia daukanan eretzat, zean sartzen zinean eta beti zauden bata bestian, liburu bata bestian gainean Xabiertxoren liburuak, bere marrazkia, posterrak, liburua eta liburutegia bat egiten ditut, ez? Xabiertxo liburua beti onduan eukideu, txiki-txikitatikan, eta orduan aitonak kontatzen zizkigun gauzak, eta gero aitak ebai, eta izebak ebai, orduan txiki-txikitatikan Xabiertxo eskutan eukideu, eta gure aita zan, Xabiertxo, orduan, egunerokotasuneko hortan, beti. Eta liburu bat, eta nola egin,